Eguzkiaren energiaren eraginez lurrundu egiten da eta lurruna beroa denez atmosferara joaten da. Atmosferan hotza dagoenez lurruna pilatu eta hodeiak sortzen dira. Hodeiak haizearekin mugitu egiten dira eta prezipitazioak sortzen dira, ur eta elur moduan, hotzaren arabera. Elurra urtu eta gero erreketaraino eta ibaietaraino joaten da eta handik itsasora. Beste ur zati bat lurrak hartzen du eta horrela iturburuak sortzen dira. Itsasora iristen den ura lurrundu eta hodei bihurtzen da. Ondoren kondentsatu egiten da eta berriz solidotu eta urtu egiten da. Eta behin eta berriz errepikatzen da uraren zikloa.